Joseba Ziron, Iruñea eta Iruñeako alkatea Gabon eta mila esker azpimarraren deiari erantzutea gati. Kongiet Gabon, mila esker. Lehenengo aldia da, hogeita mar, hogeita ma bosturte hauetan, Iruñeko alkate bati elkarrizketa egiten dio dana, Ziron jauna bueno, oso ongi ez da azkena izango berriz. Espero Esperu, dut behintzat. Espero dut izatea. Izan ere, asiron jauna, Euskara ere bada iruindarren izkuntza, Nafarroako izkuntza, baina urte hauetan, austura handia gertatu da, naiz eta milaka eta milaka herritarrek sekulako alegina eginduten, eginduzuen. Baina austura hor dago, nola egingo zaio aurre austura horri udaletik? Bueno, guk e, esan dugu behin eta berriro e, eta aurre eta gainera, bueno, horrela pentsatzen dugu, e, Euskara eta erdera, direla, azken finean guztion e, izkuntza, ustartu behar dira biak, naturaltasunez erabili behar dugu e, bata eta, eta bestea. orain arte, Iruña eta Nafarroa gobernatu duten, e, hori ez, ba, gobernuek, udel gobernuak Iruñaren kasuan, e, ez dute horrela ikusi berriz eta eta austura hori, edo, bueno, igual kalean ez da inbeste somatzen, baina era instituzionalean behintzat bai, e, onda, e, austura eta ez da ginola esan, eta, eta ba, eta bazterketa, baita ere. Kontseiluak gaur agerraldia egin du eta e, esan du errotik aldatu behar dela Nafarroako hizkuntz politika. Errotik aldatzeko hala ere eski denbora eta eta urratsak beharko dira bai dudari gabe eta guri dagokigunez e, irunean hain e, zuzen ere pensatzen dugu em, udal araudia edo ordenantza aldatu behar dela es egia da pasa den legealdian konformatuko ginela zegoen e, ordenantzarekin hori e, betezkero baina ez da bete ez da haiek eratu zuten zutena ere beraz urrengo legealdira begira gure asmoa da e, beste ordenantza bat eta bueno ba elburua helburu bakarra da parekotasuna eta normalizazioa. Parekotasuna, normalizazioa eta baita momenturen batzutan euskera errespetatzea, ez? Batzutan ordenantzak mm -hmm. berak adibidez kalen izendegiarekin eta abarrarekin Eten. neurri batean euskerari ere iseka egiten diolako gaizki erabiltzeagatik. Bai. Bai, Niri ere horrela iruditzen zait, bueno, badira kasu batzu oso oso adirazgarriak, ez? Adibidez, errotulatzea Iruñeko kale bat erdera, Iruñeko kasu e, parke bat parke del Orfeon Pamplonez eta euskeraz del Orfeon Pamplones parkea hori ados zurekin da trufa iseka izeka Aziron jauna, pentsatzen dut aldaketa aldarrikatu duzuen alderdi guztionzat eta gauzatzen hasi alderdi guztionzat joan den larun batean udaletxe barruan izan zen plenu hori benetan onkigarria izango zela. Baina balkoira irten edo ondoren zu kalera irten eta milaka herritar han ikusteak neurri batean hortxe hasi zen irudikatzen aldaketa? Ba, seguraski bai. Gainera izan zen e, gauza bitxi bat, ze hasiera batetan e, aurre ikusia zegoena zen kalera irtetea beste ikez eta bueno ta agurtu ta ta makila eskeini jendeari ta hori zen hasiera bateko plana, ez? Uhum. Eta momentu batetan edurne egino e, izkierda eskerrako zinegotzia kesantzian hoe jo e beharko dugu. Ta bueno, nik esan jo baina hau ikusia zegoen aurre ikusia zegoen kalera ta ez, Zuk ez dakizu esantzian, zuk ez dakizu zer dagoen parantzan da horla, ba hori ez begiratu nuen leiar txiki batetik eta ikusi nuen zegoena. Ba, sorpresa bat izan zen eta, eta solo son un querraria. Edo zen kasutan aldaketa gero egikaritu egin behar da, aldaketa hori bakarrik ez da, aldaketa zure itzaldian entzun genuen bezala hildo ezbernietatik joango da, eta orain sakonduko dugu hori guztia. Hala ere, San Fermin bezperako udaletxe plaza zirudien hartatik oso gertu, baziren beste amarnaka erritar, e, bueno, bazuek osatutako udaletxearen kontra, eta batetik protesta eginez, eta bestetik asarrea erakutsiz, eta zu, eta zure taldea, ere, bazarate haien alkate. Nuski, gu, eta gainera guk esan dugu e, nahi dugula osatu behin goz, ez nahi dugula osatu e, gobernu bat e, iruindar guztientzat eta horiek ez dira hitzak bakarrik. Guk lehenengo pertsonan e, jasan izan dugu bazterketa eta ba hori ez, ba, esklusioa eta beraz orain anitza, eh, anitzetan gaira esan izan dugu, nahi dugula gobernu, osatu gobernu bat inklusiboa, eh, anitza, parte hartzailea, eta bar. Eta, bueno, nik eh, jakin badakit, eh, legealdian, eh, bukatu den legealdian, eh, askotan gaira erregimenaren diskursoa izan dela, beldurrarena, apokalipsiarena, nire atzetik kaosa etorriko dela, nik espero dut lau urte ditugu erakusteko hori ez dela horrela, orain benetan datorrena dela ziklo aldaketa bat, orain noskiguk gure gauzak eta gure programa garatuko dugu gure erizpideekin, baina hori ziklo politiko baten amaiera eta beste baten hasiera besterik ez da. Eta zentzu horretan adibidez, ba, ba hori ez, ba, entzuten ziren gauzak eta Enrique Maiak adirazi dituen, ba, ez dakit e, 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 ez, azken, e, azken, azken aldi honetan esan ez, ba hori ez, haien atzetik, enfin, e, hau iruña bukatuko zela, hori guztiz e, falsua dela erakutsi nahi dugu. hain zuzen ere urrengo egunean bilabesak funtzionatu zuela, No la veis a Sateco. <laughs> bai, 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 hori e, bai, bezak eta gainerako gauzak Eta, eta bai. gainerako gauzak. E, zure itzaldia entzun da, e, bi hildo nagusi behintzat badaudela esango nuke. Bata azuk premiazko tzat jodituzun nahin bat gauzena e, pobreziari aurregitea, enpleguarena mm. eta etxe bizitza nola hildo nagusi horiek biltzen dituen multzoa undi bat, ezta. E, premiazko kontu horiek lantzeko gainerazuek zuek, hauzoekin egin dezuelana, hauzoko jendeekin egin dezuelana, eta e, Nesue, larrialdi egoera honetan, horri ekin behar diozuela, lehen bailen. Bye. Guk, e, bueno, egin genuen aurre e, egin genuen diagnosi, diagnosi bat auzoen diagnosia eta hoiekin osatu genuen hiriaren diagnosia. Eta detektatu genuena argieta garri izan zen e, ba, premiazko gauza sozialak e, daudela. E, Iruñeko Iruineko auzo batzuetan adibidez ba, kontatu ziguten ba hori ez ba, e, desnutrizio e, kasuak etet, eta, detektatu dituztela batez ere familia batzuen kasuetan etorkinen e, familietan eta askotan gainera, e, m, alabak ez e, sustento e, indartsu bakarra jasotzen zutela bazkari sendo bakarra oso bakarra ez eskolan hain zuzen ere eta orain adibidez kezka handi bat dugu udadator, uda dator e, e, ba hori jantokiak e, ja eten egiten dira ez dute funtzionatzen eta orduan zer gertatuko den familia hoiekin horregatik eta bueno hainbat jaso ditugu beste hainbat datuekin e, guretzat orain e, lehentasuna dudari gabe da afera soziala kontutan hartuz baita ere iaia ia, area udal area bakoitzean badirela oso gauza importantea garatzeko baina dudari gabe hori premiazkoa da. E, afera sozial horretan oso garrantzitsua izango da hiru indarrek enplegua izatea, enplegua sortzea eta enplegua gauzatzea ez da erraza udaletatik baina bai pentsatzen dut udalak Nafarroako sortuko den gobernu berriarekin harremanetan bultzatu ditzakela era eraginkorrean enplegua sortzeko politikak. Bai, egia da, ez, igual enpleguaren e, kasuan da hor udalen, udalek dituzten e, ba hori ez, ba aukerak eta dira txikiagoak beti egin, egin daiteke zerbait, adibidez, merkataritzaren e, alorrean, ez, bultzatuz, bultzatuz bertako merkataritza eta batez ere, ba, bueno, ba, utxik dauden lokalak gazten eskuetan haien ekimenak eta garatzeko e, ba, errastasunak e, ematen, en fin, gauzak egin daitezke. Adibidez, beste arlo batzuetan, etxe bizitzaren alorrean, ba, hori ez, eskumen gehiago ditugu, uhum. eta nik uste, ba, efikazagoak izan ahalko garela. Bai, oso datu esan gura txuak entzondizkizut zuri, hain zuzen ere, egun hauetan mm etxe bizitzen en, datuen inguruan, utxik dauden etxe bizitzen inguruan alde batetik, eta non kokatzen dira, neurri handi batean, iruñaren erdikaldean, baina oso esan gura txuak iruditu zaizkit beste batzuk ere, udalak bere esku dauzkan etxe bizitzen inguruan. Bai, egia da, e, orain une honetan, eh Iruñeko udalak baditu propioak bezala, e, libre dauden berreun baino eh etxegeiago ez etxe gehiago. Eta orduan e, gu saiatu izan gara, ba, ba hori, ez, ba aztertzen eta jakiten, nolabait nola, nola zeuden, ze egoeratan zauden, oso oso saia suertatu zigu bakar bakarrik San Pedro auzoan e, hor rotxapean bakar bakarrik 83 etxe bizitza, daude onginen ginen kanpotik eta ikusten eta auzokideen hitz, e, auzokideekin hitz egiten. Guk ez dugu ulertzen nola momentu honetan nun etxe, etxe, haien etxeetatik jendeak kaleratzen ari denean, etxe gabetzeak gauzatzen ari direnean, nola izan daiteken posible, oraindik e, udalak bere eskutan izatea hainbeste etxe bizitza utxik erabiligabe, hori iruditzen zaigu ikaragarria. Badira, bestelako datuak ere, badakigu adibidez, auzo batzuetan e, iturraman, sanduzelain, e, e, gutxi gora bera, etxe bizitzen eguneko amairuan libre dagoela, utxik dagoela momentu honetan. Ez, etxe bizitza hoien, hori ez, ber, merkatura atera bideratzean guk uste dugu inzentibatu behar dugula. Baita ere, etxe arazoan, e, udaletik gauza asko egin daitezke, baina e, kal, e, jokatu behar dugu, ez dakit bizkor, ze hori ere bada arazoa hundi bat. Uhum. Zagurazki, arazoa da, e, eskuinak tratatu duela etxe bizitzaren arazoa beti e, negozio bat balitz bezala, eta ezin dugu aztu giza eskubide bat dela. Mm -hmm. Seguro gainera, burbulea inmobiliarioa denboran luzatu nahi izatea ere bada hor aztertu beharreko beste aldagarri bat. Bai, ze azken finean, azken lege aldietan, eskuinak gobernatu du iruña, oso berandu ulertu zuten burbuliaren arazoan ikuste, eta orain ahal dutenean ere, eta haien planak gauzatzen dituztenean, ikusten duguna eta susmatu izan duguna izan da, E, hori ez, ba, berriro errore berberetan erori behar zutela, ez? Hau da, berriro ere jarraitu nahi dute politika berarekin, politika guztiz espekulatiboa, eta eta noski horrek ekarri gaitu orain gauden tokira eta hori ezin da repikatu. <laughs> Aziron jauna, e, alkate bezala egin zenuen lehen itzaldi hartan, e, bake eta elkar bizitzaz, eta guztion giza eskubide ere hitz egin zenuen, eta hori guztia azpimarratu zenuen, guztion errespetuaz, e, biktimen oro hori bai. e, guzia begiratu zenuen, baina azpinbarratu zenuen e, aurrera urrats bat emateko unea ere bazela. Hori guztia aztertu eta hori guztia e, nola e, babestu ostean aurrera urratsa emateko garaia ere badela. Zer iruditzen zaizu, gai hori nolabait baite ez dakit, enkistatzeko e, E, araz, e ba, ez dakit, arazo bat ere badagoela edo nolabaiteko arrisku bat ere badagoela? Bai, hombre, ni batez ere pentsatzen dudana da hitarrek e, orain aldaketaren alde boska egitearekin erakutsi diguten gauza bat da, e, bueno, estenatoki berri batetan gaudela. Badira pista asko horla dirasten dutenak, ez? Mm -hmm. e, estenatoki berri batetan gaudela, pakea e, bera, ez? Eta eta bueno, zu etena espaldikoa eta eta bar, beraz nik uste momentu momentua dela aurrera e, begiratzeko. Mm -hmm. Ni oso kontzientea naiz e, gatozela e, garai bortitz batzuetatik bortizkeria bat baino gehiago jasan izan dugu hiritarrok eta beraz, orain estenatoki berri honetan aurrera behiratu behar dugu. Dudari gabe, erreparazioa, justizia, memoria, hori, hori errespetatu behar dugu, baina oso konbentzituan nago azkenean, e, bortizkeria bere nabardura guztiekin, erabiltzez e, nekatzen garenean, ja usten diogunean horri, azkenean geratuko den gauza bakarra da e, lizkarrean liskarrean sufritu dutenen oinazea. Eta oso garbi daukat e, bortizkeria ezberdinak daudela, baina oinazea bera da. Beti. E, edozen kasutan bada lupa bat e, behin eta berriz Euskal Herria bilduren gainean jartzen dena. Bai zure gainean Euskal Herria bilduren zerrendaburu izan zaren hean eta orain Euskal Herria bilduren alkatzean eta baita Euskal Herria bilduri naiz eta Euskal Herria bildu osatzen duten alderdi guztiek batzuk baita espresuki eta idatziz, e, violentzia eta baita etaren violentzia e, mm, salatu duten ere. Sininesgarritasun arazo bat dezue ezenzu horretan. Nik uste baietz, e, nire kasuan, e, dakizuen bezala, e, bortizkeria orokorrean eta gainera nik beti ez bortizkeria guztiak, eta guztiak dira guztiak. Ez, e, gaitsetzi izan dut, aspalditik, lauro gaita e, aurrera, eta beraz, bueno, zinezgarritasuna nik uste badudala e, politikan sartu aurretik, nik konbentzitua nengoelako, eta orduan, orain ez da bakarrik esaten dugulako, baizik eta gure ekimenekin ere horrela martxan jarri nahi dugula. Hau da, uste dugu benetan e, pasa behar dugula aurrera, egin behar dugula beste pausu bat aurrera, jarraitu behar dugula bizitzarekin, ahaztu gabe atzean gelditu dinak noski baietz, baina estenatoki berri bat daukagu eta oso konbentzituanago gainera, hiritarrek jarri gaituztela guztiak, indar guztiak, gauden tokian, e, beste Iruña bat eta beste Nafarroa bat eta beste Euskal Herria bat eraikitzeko, ez berdina. Joseba Ziron, udaleko lehen bilera egin duzu egaur? Bueno, bai, egin dugu lehen e, gobernu batzordea, e, aldaketaren aldeko e, alderdiekin, egia da izan dela, e, bueno, hain zuzen ere, e, bilera hori, etengabe egon gara biltzen, pertsona berberak, hau de, egun santu guztian elkarrekin lanean, egon gara kampainan, eta hautezkundeak e, gertatu edo burutu zirenetik ere, elkarrekin egon gara. Gaur, beste pauzu, bat eman dugu, e, gobernu batzordea e, bildu da, eta bueno, normaltasun osoz. Eta zertaz hitz egin dezue? Eh? Bueno, gaurkoa batez ere izan da tramiteak burutzeko. Gaur konstituzioan, labait, yeah. batzordearen konstituzioa eratu behar genuen, egin genuen balorazio txiki bat baita ere aurreko egunetan gertatutakoa, gertatutakoaz, eta bueno, pues izan diren e, berriei buruz, eta bueno, izan da, egia izan da oso administratiboa, teknikoa, ez, esango genuke. Aizu, ba oso denbora gutxi geratzen zaizue e, eh, txupinazoaz eta urtengo San Ferminei buruz itzeiteko? Bai, bueno, pues, eh, San Ferminak eh, orokorrean, orain gainera, badakizu hemen iruñan badirudi, orain bai mundua amaitzen dela San e, iriaren mekanismo eta erresorte guztiak tentsatu egiten dira asko, eta guretzat, ba, benetako errebalida bat izango da, benetako azterketa bat izango da San Ferminena, dudari gabe. Ba, buruan, aurten txupinanok botako duen edo, edo, ba, dukazu, eh? Bueno, guk e, hori beti esaten dugu, e, bai, Hori da, eredua aldatu nahi dugu, ez? Batez ere, e, jo nahi dugulako eredu parte hartzaileago e, batetara, ez? Eta orduan e, iruditzen zaigu hori horrela egin behar dela. Datorren urtetik aurrera, mm. egon gota beste sistema bat e, parte hartzailea izendatzeko zeintzuk botako duten. A, a, aurten ez dugu denborarik hori hori gauzatzeko, eta bueno, gure ideia izan daiteke, bapizka bat, bat edo joan daiteke hortik, ez? Memoriaren alorrean, ahaztu gabe irunek, iruneko orfeoiak aurten e, egon da amargarren urte muga e, ospatuko duela. Eta orduan ba hori, ba, memoria, lehen txupinazoak e, bota zituen e, pertsona, la beleta, izeneko peina, haiek izan zirelako e, San Fermineteko, ba, hori, ez, ba, traje e, txuria, bultzatu zutenak. Eta orfeoia, nik uste dut, hortik mugituko direla gure... Hortik aterako dela, urtengo txupinazoa. Pensatzen dut, ba, jetz, ikusiko dugu, gutxi falta zaigu, eta ez gera pel ja, jarriko. Itzegingo dugu beste batean, iruñeko sanferminek behar duten festa ereduaren inguruko hausnarketaz, dutari gabe merezi eta. Baina, ziron jauna, iruñea Euskaldunon hiriburu historiko eta politiko gizara nola azalduko zen idake? Bueno, ba, o, o, galdera horren aurrean historialariaren e, papera hartu behar dut bai alabai, ez? Usu. Nik beti esaten dut iruña hitzak e, e, iria, esan nahi duela, ez? Iria, nabarduari gabe, iria da, iruña. Eta sortu zen, e, ba hori ez, ba, eremu politiko baten erreferente bezala. Iruña izan zen, e, ba hori, Euskaldunon e, iriburua. E, sortzideun urteetan zehar Nafarroako erresuma e, esistitu zen bitartean inoiz e, ba hori ba kontzientzia eta paper hori e, kolokan e, jarri, gero e, gidoia aldatu zen e, badakizue, mila bosteunda amabian, e, horretatik aurrera, eta Iruña inguratu zuten arresi ez, ez bilakatu zelako beste ba, beste gauza bat, ez mugaren ondoan zegoen hiri bat. Arrezi horrek e, galerazi zuen Iruñaren azkundea, hor e, urteetan zehar Iruña gelditu zen zeukan e, tamainan eta orain ba bueno, ba guri dagokigu Ba hori ez, garai batetan nola arresi e, fizikoak bota behar izan genituen, orain arresi baita ere ideologikoak bota behar ditu, azkunde beste, azkunde bat, beste zabalgune bat izateko kasuntan ideologikoa. Joseba Ziron, egun gutxi hauetan kantatu dizkizuten abestietatik zein da gehiena gustatu zaizuna? <coughs> bueno, hombre, a, a ver, ber, e abizena duen pertsona bat ezin da, bat harritu errima eta ta, ta kanta ta oie txiki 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 eta oiek txiki txikitatik egin dizkidate eta oituta nago. Ez, ba, egizue, el, el, alcalde de Iruña tiene mucha ilustrazion eta bar, eta bar, ez? Ba, bueno, el el ba, eta gainerakoak. <coughs> <coughs> eta gainerakoak. Bueno, Joseba Ziron, Eskerrik asko gaur azpin barran izateagatik, begirik kendu gabe jarraituko dugu iruñean gertatzen dena, ea, beste gunden batean bilbora etortzen zanen eta elkarrekin aurrez aurre egoteko aukera daukagun. Eskerrik asko edo kasutan zurrun bilionetan guretzako tarte txau hartzeagatik eta beste bat arte. Mila zuei eta nahi duzun arte. Eskerrik asko, Joseba Ziron.